Gaurko erreibindikazioa, bueno, pues aspalditik egiten ari garela. Alde batetik, badakizu PP-ko, gobernuak, lehen Zapateroren gobernuak egin zuen bezala, osasun gintzan reforma itzelak egin nahi dituela, batez ere, zerbitzu horiek murriztuz, era bat gainera, horrek suposatzen duen kaltearekin guretzat, eta guri dagokionez, erkidegontan dagokigunez, Urkulluren gobernu berriak ez dakigu momentuz noraino dagoen preste murrizketak egiteko. Badakigu, beraiek esan dutelako zuzenean, murrizketak egin beharko dituztela, baina ez dakigu norainokoak izango diren. Horregaitik, argibide bat zikitzen diogu alde hortatik, ez? Hau da, ze neurriak hartuko dituzten hori murrizteko, ze nolako presupuesto egongo den osasungintzan, eta bar. Hau da, ez gaudena prest da hemen bere diskrezioa dela eta gu eskakintasunean egoteko egun bat etorri eta beste bat joan, ez? Horregaitik exigitzen diogu Urkulluren gobernuari argitu ditzan ze neurriak hartzeko prest dagoen PP-ko erreformaren bidea jarraitzeko prest dagoen ala ez eta hori ze presupuesto daukan osasungintzarako datorren